honetan gauza asko ikasi egin ditugu Egiptoari buruz. Egipto Afrikan dago eta bere hiriburua Kairo da. Egiptoen munduko ibairik luzen dago. Bere izena Nilo da. 6.650 kilometro ditu. Orokorrean mueldeak beti izaten duten arteganeak Egiptoaren oinaldiak dira. Urtero uda partean mendietako elurra urtu egiten zen eta gainera euriteak izaten ziren. Horren ondorioz Nilo ibaia gainezka egiten ziren. Guztitako lurra lupetxe zeneko, lokatz, beltz, batez, eta gitarratzen ziren. Uraren maila jartzen zenean, lur horiek oso proposak ziren nekazaritzarako. Guztitzen ez ziren lur guztiak basamortu zabara ziren. Egiptoko bizimodua oso interesgarria zen. Egiptoak gehienak nekazaritzak eta arantz egiten zuten. Lurra lantzeko animaliak eta tresnak erabiltzen zituzten. Eta zoroa ureztatzeko ubidea eta zadur izeneko tresnak. Bereziki garia, aragona, sesamo, lekalea eta barazkiak lantzen zituzten. Jakin zuen honetan nola bizi ziren Egiptoan? Hiri eta herri gehienak ibaiaren tontorretan eraikitzen zituzten. Ura batean moldeak etxeak ez urperatzeko. Etxeak guztiezko adreiluzkoak ziren eta patioan zuten erdian. Etxe guztietan gainetan jende asko bizi zen. Ako gustatzen zitzaien hain etxeetako terazetan denbora pasatzeko haize gozoa hartzen. Festa asko ere egiten zituzten urteak. Zoritxaren hautsetako Egiptoa, familia, hautsetako zerbek, bakarrik izaten zituzten eta neskak etxean geratzen ziren etxeko lanak egiten, sukaldean, posten. Eskolara joaten ziren ikasle asko, beran bitan eskribak izaten ziren. Eskribeek faraoiarentzat lan egiten zuten, lanbide zen. Faraoiak antzinako Egiptoko erregeak ziren, jaunak jabeak. Faraoi garrantzitsuena, Tutankanon, Ramses, Akenaton izan ziren. Egiptoko idazkera zaharrenak hieroglifikoak zen, irudi eta simboloen bidez. Baina konturatu ziren hori ez zela oso arina, horregatik idazkera berri bat asmatu zuten iratekoa. Roseta Harria oso garrantzitsua izan zen. Horri esker, idazkera hieroglifikoak lortu zuten deszifratzea. Egipto eraien hizkuntza zen eta desagertu egin zen, gaur egun arabieraz hitz egiten dute. Munduan asko dira desagertzeko zorian dauden hizkuntzak. Egiptoko gizartea oso zorrotza zen. Faraoia zen izapide garrantzitsuena eta altsuena jaiko baten moduan zuten. Faraoiaren atzetik beste egiptoar guztiak zeuden, maila desberdinetan sailkatuta. Esklaboak maila horietatik kanpo zeuden, lan gogorrenak egitarra behartzen zituzten. Antzinako egiptoarrek egungo jainkoarengan eta jainko zengan sinesten zuten. Hau da, politeistak ziren. Gainera egiptoarrek opariak edo eskantzak egiten zizkieten faraoiak. Ra adibidez eguzkiaren jainkoa da, baina asko gehiago dago. Osiris, Horus, Anubis eta Isis. Egiptoarrak erromatarrak bezala ingeniari apartak ziren. Nahiz eta leku askotan piramideak
egon ospetsuak Egipto daude. Creen keos eta mikerinos dira. Garrantzi handi zute Egiptoko faraoien ilobak zuten. Gauza interesgarria da, heriotzaren ondorengo bizitzen sinesten zuten. Eta horregatik bizitza herri honetan beharrezko izango zuten guztia gauzak gorpuarekin sartzen zuten hilobietan. Errei eta pertsona famatuak momia bihurtzen zituzten hildakoan. Zer iruditzen zaizkizue obeliskoa, tenplua, bertzakea? Harrigarria, oinezko harriz eginda daude. Eta punta forman amaitzen dute, piramidoia. Binaka jartzen zituzten tenpluen aurrean, pentsatzen zituztelako jainkoak babestuko zituztela leku horiek. Esfingeak gizakien burua eta lehoien gorputza dute, faraoien hilobiak zaintzeko erabiltzen zituzten. Eta tenpluak sakratu ziren. Ikusten duzuen moduan gauza asko ikusten Egiptori buruz. Gustatu zaizu denboraren makina egin dugun bidaia, espero dugu baietz. Gora Egipto!
piramideak zutik, Amenofis Tutankamon faraoidenak hilik, Nilo ibaia ordea, bizi, bizi, bizirik, Nilo ibaia ordea, bizi, bizi, bizi.